Kaixo, oraingoan gure klabe sistemaren aktibazioa nola egin ikusiko dugu. Behin aurrez aurreko harreta bidez aktibazio kodea lortu dugula. Behean, bideoaren azalpenean, gobernuko ordezkaritza ordetzan itzordua eskatu eta aktibazio kodea lortzeko lotunea uzten dizuegu. Behin aktibazio kodea lortu dugula, klabe.gob.es barra aktibar web elbidea sartu, eta orrialde honetara berbideratuko gaitu. Hainbat datu pertsonal betetzeko: dokumentu zenbakia, posta elektronikoa eta PDF-ean edo gutunea jasotako aktibazio kodea. Segurtasun galdera idatzi eta siguiente sakatu. Orain, Administrazio Publikoan zehaztutako mugikorrera SMS bat helduko zaigu. SMSak zehaztutako kodea sartu eta siguiente sakatu. Orain gure klabe iraunkorra zehaztuko dugu. Pasaitzak eduki behar dituen ezaugarriak ondo irakurri eta gure pasaitza idatziko dugu. Behin pasaitza zehaztuta, emitir sakatu eta kitxo. Gure klabe sistema iraunkorra sortu dugu zehaztutako pasaitzarekin. Eskerrik asko eta horren arte.